Lehenik eta behin, eskerrik asko zuen denboragatik eta ongi etorri. Facebooken sarrera labur bat egingo dugu pasaden astean egin genuen bideoari jarraiki. Bideo horretan gure profila sortzeko eta plataforma erabiltzen hasteko lehen pausoak ikusi genituen. Beraz, ulertzen dut denok kontua sortuta duzuela eta ez ditut pauso guzti hauek berriz errepikatuko. Gauzatxo bat azpimarratu nahiko nuke. Sortuta dituzuen profilak ikusten egon naiz. Ez duzue kontu pertsonala sortu behar asoziazio bat balitzan erabiltzeko. Facebooken arabera profilek norbanakoentzat dira, bai, eta izen individual baten pean erabili behar dira. Aldiz, Facebookeko orriak enpresentzako, erakundentzako edo pertsona ezagunentzako erabiltzen dira. Hortaz, gerta daiteke Facebookek gure profila ixtea jarraibide hauek hobetitzen ez baditugu. Beraz, gogora ezazue, zuen asoziazioak Facebookeko orri bat eduki beharko lukeela. Errepaso bat egingo dugu. Nik hemen adibidez nire profil pertsonalera sarbidea daukat, baina horretaz gain guk gure Facebookeko orria dugu gure erakunderako. Eta hemen aurreko asteko bideoaren formazioan sortu genuen profila daukagula, profil hau nola konfiguratzen den ikasteko errepaso bat egingo dugu. Behin gure orrian sartu garela, aldaketa ezberdinak egin ditzakegu konfigurazioan. Ez azaleko argazkia alda dezakegu, gure sarean dugun argazki bat hauta dezakegu edo argazki berri bat igo dezakegu. Krear presentazion aukera berria ere ematen digu. Honen bidez argazki ezberdinak igo ditzakegu eta slider antzeko bat sortuko litzateke. Argazki guztiak bata bestearen atzetik agertzen joango zirelarik. Hemengo botoi hau ere alda genezake, enviar mensaje botoia, erako formakuntzan ikusi genuen bezala. Bertan klik egiten badugu, botoian probak egin ditzakegu eta botoia editatu dezakegu haren funtzionalitatea aldatzeko, guretzako edo gure erakundeentzako erabilgarriagoa den eginkizun batengatik. Bidez, mezuak zuzenean gure web orrian jasotzea definitu dezakegu edo mezu elektroniko bat jasotzea jendeak Facebookeko plataformara idatzi beharrean. Beraz, botoia hau aldatu eta egokitu dezakegu gure beharren arabera. Eta ikusi beharreko azken aukera, orain pixka bat izkuetatu dute, baina daukazue lagunek zuen orria jarraitzea gonbidatzeko aukera. Azken finean hau aukera garrantzitsua da, eta orain gehiago ikusi deituriko 3 puntu hauetan aurkituko duzue. Klik eginez, invitar amigos aukerari eman beharko genioke. Gure kontu pertsonaleko lagunen zerrenda agertuko zaigu, eta lagun hauek gonbidatu ditzakegu, gure orriari like eman diezaioten eta jarraitu gaitzaten. Eta hemen argitalpen bat sortzeko banerra dugu baita ere. Berago timelinean agertzen da guk egindako azken argitalpenekin. Ikusi dezakezuen bezala hemen finkatutako argitalpen bat daukagu. Finkatutako argitalpenak lehenengoak agertuko dira gure timelinean. Argitalpen bat finkatu nahi badugu, post horren 3 puntuetan klik egingo dugu eta botoi honi emango diogu. Fijar en la parte superior de la página. Eta argitalpena automatikoki finkaturik geratuko zaigu. Bertan edukitzea beharrezkoa ez dela erabakitzen dugun arte. Desfijar de la parte superior de la página botoiari emango genioke orduan. Eta, ikusiko dugu bestalde batetik ezkerreko zutabean tresna ezberdinak ditugula. Lehenik enpresentzako tresnak, gero gure orrialdean insightak, hau da, estatistiken laburpen bat, eta atal hau gero sakonean ikusiko dugu. Ikusi dezakezue ere hemen konfiguraziorako laguntzaile bat. Zuen orria sortu berri baduzue tresna oso baliagarria izango da. Izan ere azkenean laguntzaile honek pauso ezberdinetan zehar gidatuko zaituzte dena konfiguraturik eta prestuzteko. Eta hemen bukatzeko azkenengo informazio atal hau. Hemen aukeretan zuzenean klik eginez gure informazioa modu azkar batean editatu dezakegu eta horretaz gain gure fan eta jarraitzaile kopurua ikus dezakegu ere. Bi hauek ondo bereiztea garrantzitsua da. Fanak orrialdeari like ematen dioten pertsonak dira. Pertsona hauei beraien hasierako orrian zuen argitalpenak zazun gutxiagorekin agertuko zaizkie. Beraz, litekeena da guztiak ez ikustea. Jarraitzaileek ordea zuen argitalpenak hasierako orrian ikusiko dituzte. Orrialde bat jarraitzen dugun modua aldatu dezakegu ere, hemen goiko menu honetatik berriz ere. Configuración de seguimiento aukera hau daukagu.
Eta bertan hautabide ezberdinak ditugu. Lehenengoa jarraipena desaktibatu, hau da orrialdea gustuko izan dezakegu, baina orrialdearen albisteak ez dira etengabe gure timelinean agertuko. Bigarrenik, favorito bezala jarrai dezakegu, hirugarrenik defektuz datorren predeterminado modua daukagu, eta azkenik laugarren aukera pausatuta. Honekin, 30 egunetan zehar orrialde honen argitalpenak isilpean egongo dira. Konfigurazio zehatzagoak ere egin dezakegu jakinarazpen inguruan, eta eguneratu botoiari emanda gure aldaketak gordeko lirateke. Zuen markak komunitate bat sor dezaten beharrezkoa da jarraitzaileak edukitzea. Fanak garrantzitsuak dira, baina azken finean jarraitzaileak izango dira mugimendua sortuko dutenak eta gure orrialdearen irismena hobetuko dutenak azken finean. Hau argiturik dagoela, beste aurkezpen txiki bat egin nahi nizueke aurreko bideoan eman genuen zerbaiten inguruan, zehazki taldeen inguruan. Badaude kasuak, non erakundeek orrialde bat sortu beharrean, txikiak direlako edo beharra sentitzen ez dutelako, taldeak sortzea nahiago izaten dute. Taldeak eztabaidarako guneak dira eta bertan dokumentu eta albiste ezberdinak partekatu daitezke. Hauek publikoak bai pribatuak izan daitezke, kontuan izanez, pribatuetan guk onartu behar ditugula partaideak talde honetara sar daitezen. Bestalde, gure erakundearen barnean ere talde bat sor dezakegu, segmentu txiki batentzat adibidez, hau da, demagun gazte talde bat edo guraso talde bat dugula gure erakunde barnean, talde bat egin dezakegu beraiekin elkarrizketak sortzeko. Talde hauek duten alde positiboa edonork informazioa gehitu dezakeela da, beraz orrialdea elikatzea ez litzateke administratzailearen esku bakarrik egongo, gutxinaka komunitateak sortuko lukeelako informazio hori. Eta orduan, administratzailearen egitekoa iruzkin horiek moderatzea izango litzateke. Taldeen desabantailak, azken finean argitalpenak ezin ditugula promozionatu, eta gainera taldea pribatua bada argitalpenak taldearen barruan geratuko dira, eta ezin izango dugu beste erabiltzaile batzuekin eduki hauek partekatu. Hortaz, komenigarriena beti gure erakundearen orrialdea edukitzea eta nahi badugu aldi berean talde bat sortzea izango litzake. Esate baterako, Estatu Batuetako drabet erakundeak talde bat dauka gurasoekin elkarrizketak sortzeko. Beste adibide bat Espainiako Alzheimerraren elkarteen taldea da. Talde honetan, alor desberdineko elkarte desberdinak biltzen dira. Azpitaldeak ere sor daitezke, talde honek esaterako azpitalde bat dauka, El Café del Alzheimer izenekoa, elkarte hauetako zaintzaileen artean elkarrizketak sortzeko helburua duena. Beraz, ikus dezakezuen bezala, taldeek funtzionalitate interesgarriak eskain ditzakete gure orrialdearen baitan. Orain talde bat sortuko dugu nola egiten den ikus dezazuen. Taldeari izen bat jarri beharko genioke, Entidades Solidarias de Gipuzkoa en Redes izena erabiliko dut, hau da gu momentu honetan egiten ari garena. Talde hau irekita utziko dut zuek bertara batu zaitezten, aproposena orain irekitzen dudanean zuek batzen joatea izango litzake, eskaerak nola egiten diren ikustezagun. Pribatu moduan jarri daiteke, baina bisible jarriko dut. Horrela zuek taldea ikusi ahal izango duzue, baina eskaera bidali beharko duzue taldean egoteko. Hemendik lagunak gonbida ditzakegu zuzenean eta bukatzeko krearreri emanez taldea sortuko genuke. Behin sortuta, konfigurazioko beste laguntzaile bat agertuko zaigula ikusiko duzue, orrialdean genuenaren berdina. Hemen kideak gonbida ditzakegu eta baita ere azaleko irudi bat gehitu. Gure ordenagailutik hautatzen dugu argazkia, nik adibidez talderako prest daukadan argazkia hau hautatuko dut. Eta behin argazkia igota, arrestatu egin behar dugu, nahi dugun lekura mugitu eta fokuratzeko. Guardar kanbiosi emanez, gure azaleko argazkia edukiko genuke. Konfiguratzaile honek ematen digun beste aukera bat, taldearen deskribapen bat gehitzearena da. Garrantzitsua da talde bat pribatua denean erabiltzaileek ikusiko duten lehen gauza delako. Beraz, taldea zeri buruz den ikusiko dute eta batzea interesatzen zaien edo ez jakingo dute.
Elena atxatzetik galdetzen du ea taldeak orrialdetik sor daitezkeen edo profil individual batetik sortu behar diren. Bale, taldeak orrialdeetatik edo profil pertsonaletik sor daitezke, ez legoke arrazorik. Adibidez, drabeten taldea, drabet orrialdearena da. Beraz, talde hau orrialde batetik sortua izan da, baina kasu honetan, taldea nik sortu dut nire profil pertsonaletik. Baina orrialdetik ere egin daiteke inolako arazorik gabe. Bale, ongi, taldea sorturik dagoenez jada, hemen goiko bilatzailetik taldea bilatzera gonbidatzen zaituztet, entidades solidarias de Gipuzkoa bila dezakezue, taldea agertuko zaizue eta zuen burua batzen hasi zaitezkete. Nik hemen kideen eskaerak ikus ditzaket, talde hau irekita geratuko da, zuentzat entitateen arteko etorkizunerako komunikazioak egiteko, edo gerta daitekeen edozein zalantzeetarako, zuen arteko elkarrizketak sortzeko eta bar. Momentuz batzen ari ez zaretela ikusten ari naizenez, gerorako uzten dizuet eta beranduago kudeatuko ditut nik eskaerak. Printzipioz, kideen eskaerak hemen solicitud de miembros atalean onartu edo ukatu daitezke. Eta tira, batzen zareten bitartean, hemen agertzen diren aukera ezberdinak azalduko ditut. Bale, txatean ikusten ari ganenez, ikasle batzuei taldea bilatzean ez zaie taldea agertzen. Litekeena da taldea sortu berri dudanez, taldea oraindik Facebooken indeksaturik gabe egotea, azken finean gauza hauek bere denbora behar izaten dute. Baina, agertzen joan beharko da. Baina begira, hemen adibidez, jada agertzen zait. Tele Euskadi kontuak eskaera bat bidali dit, eta, gutxinaka agertzen joango zaizue. Denbora atxo bat pasa ostean, saiatu berriz, eta ikusiko duzue. Bale, ikusi dugun Tele Euskadiren eskaera hau, eskaeretan agertuko litzaidake, eskaera berri moduan. Hau onartu edo ukatu dezakegu, eta baita mezu pribatu bat bidali geniezaioke, eskaera bidali digun erabiltzaileari edo eskaera errefusatu eta blokeatu genezake. Inoiz gehiago eskaera bidaltzeko aukera eduki ez dezan. Nik onartu egingo dut eta horrela Tele Euskadi taldearen partaide izango litzakeia da. Jarraitu hemen beste aukera oso interesgarri bat dugu, deskribapenaz gain, reglas del grupo delakoa. Normalean taldearen moderatzaileek taldeko argitalpenen inguruko elkarbizitza arau batzuk sortzen dituzte hemen. Norbaitek arau hauek hautsiko balitu, kide hori kanporatu ahalko genuke, ez bailitzake arauak betetzen ariko. Atal honetan, kideengatik salaturiko edukia ikusi ahalko genuke eta edukia hau kudeatu ahalko genuke. Esaterako, eduki hori ikustea nahi ez badugu, ezabatu genezake eta publikatu duen pertsona kanporatu ere. Tresna ezberdinak dauzkagu hemen eta egia esan oso baliagarriak eta intuitiboak dira. Azken finean erabiltzen oso errazak. Eta zuen taldea sortzerakoan tresna hauek ezagutzen joango zarete gutxinaka. Bale, momentuz ez dugu eskaera berririk. Bale, profilean zuen laguna izango banintz, gonbidapen pertsonal bat bidalia ahalko nizueke zuzenean, baina oraindik konektaturik ez gaudenez, ezingo dut egin. Taldeetan, bai argitalpenentzako, bai kideentzako onarpen automatikorako aukera bat dago. Honek denbora aurrezteko balio digu, talde bat sortzen dugunean oso neketsua bai da moderatzaileetzat, orrialdeak kudeatzen ibiltzeaz gain, egun osoa taldeko txikikeriak kudeatzen ibili behar izatea. Orduan, irizpide ezberdinak kudea ditzakegu hemen, adibidez, eskaera bidali duena gure hiri berdinekoa balin bada, eskaera automatikoki onartua izatea, edo gure probintzia berdinekoa balin bada. Beste aukerak, aspalditik Facebooken badago, edo kontaktu berri bat baldin bada, edo ezagutzen dugun norbaiten laguna bada, adibidez, aukera hauek kide bat automatikoki onartua izateko baldintza bezala jar ditzakegu.
Eta berdina gertatzen da argitalpenekin. Asistente de administración ataletik hautabide ezberdinak ditugu. Rechazar publicación entrante botoian aukera ezberdinak agertuko zaizkizue, bertan argitalpenak automatikoki errefusatzeko. Spama baldin bada, kontu faltsu bat baldin bada, eta bar. Hemen aukera asko dituzue, baina ikuste zuenez oso bisuala da eta erabiltzeko erraza. Hau beste filtro erabilgarri bat da, argitalpen polemikoak edo eduki kantegarriak publikatu badira, hoiek ezabatzeko, eta konfigurazio hauekin edukien onarpenak automatizatu ditzakegu. Hurrengo atal honetan, programatutako publikazioak ikus ditzakegu. Gure taldean egon den jardueraren erregistroa, egin den ekintza bakoitza, eta norbaitek zerbait argitaratuko balu, hemen ikusiko genuke ere bai. Eta aurkitzen dugun hurrengo aukera, kalidad del grupo aukera da. Bertan, momenturen batean Facebooken arauren bat hausten ari bagara, hemen jakinarazpen horiek agertuko litzaizkiguke. Ez dut eskaera berriri jaso, baina kontuan izango dut formakuntza bukaeran iristen joaten zaizkidan eskaera guztiak onartzen joateko. Eta orrialdearen interfazera itzuliko gara, hauei etekina ateratzen ikas dezagun. Hortarako hemen goiko paginas botoia sakatu, edo hemen ezkerreko zerrendan aurkituko duzuen botoiari ere bai sakatuta orrialdeetara joan ahal izango zarete. Nabarmentzekoa da, azken aldian plataforma honetan aldaketa asko egiten ari direla, eta horietako bat Business Suite delakoaren ezarpena izan da. Hemen ezkerretan ikusten duzuen botoian. Pandemiaren ondorioz, enpresa eta erakundeak online formatuan aritzera ohitu behar izan dira, eta hortarako prestatu behar izan dira sareak ere. Facebooken kasuan, Business Suite hau delakoaren ekarpena daukagu. Eta bertan Instagram eta Facebookeko bisareak bateratzen ditu, erakundeen sare sozialen kudeak eta lana errazteko. Esaten dizuen bezala, tresna hau berria denez, erabiltzaile askorentzako oraindik ez dago eskuragarri. Nik aktibatuta daukat jada, baina gutxinaka zabaltzen joango dira kontu guztiak Business Suiteari sarrera duten arte. Hala ere, orain bere funtzionamendua azalduko dizuet, zuei argertzen zaizuenean sorpresarik ez dezazuen. Oraintxe esan dizuedan bezala, oraindik garatzen ari diren zerbait denez, Facebookek ez ditu tresna hauek oso ongi lotuta eta aukera batzuetara hemendik bakarrik sartu ahal izango gara. Adibidez, gure orrialdeen ekitaldien estatistikak hemen bakarrik ikusi ahal izango ditugu, ekitaldi bat sortzen badugu, atal hau daukagu, zenbaterainoko irismena izan duen behatzeko eta baita eduki dituen erantzunak eta interakzioak ikusteko. Orrialdearen inguruko jakinarazpenak ere hemendik ikusi genitzake, naiz eta Business Suitean agertuko zaizkigun ere. Hauek dira gure audientziak gure orrialdearekin egindako interakzioen jakinarazpenak. Eta azkenik, editar informazioan aukera hau. Aurretik hemen genituen hautabideak dira, baina aukera zehatzagokin. Hemen aurretik definitu dugun informazio guztia aldatzeko aukera dugu. Kokaleku bat gehitu dezakegu, eta baita ordutegi bat ere. Ikus dezakezuen bezala, ordutegi hori nahiko zehatza jartzeko aukera ematen dizue. Eta gainera hemen funtzionalitate berri hau daukagu, cambios temporales de servicio. Berriz ere COVID-arekin loturik dago eta arreta era presentzialean edo ez presentzialean eskaintzen ari garen aukeratu dezakegu. QR kode bat sortzeko aukera ere ematen digu orrialdea partekatu ahal izateko. Eta azkenik pribatutasunaren, wifiaren edo prezioen aukerak daude zuen publikoari informazio hau eskaintzea ahalbidetzen dutenak. Orrialdearen konfigurazioa gerorako utziko dugu eta Business Suitera sartuko gara gainerako konfigurazioak nondik eta nola kudeatu ditzakegun ikusteko.
Esan dugun bezala, leku berdinetik bai Facebook eta bai Instagrameko sareak kudeatzeko aukera ematen digu Business Suite honek. Badakizuenez, WhatsAppekin batera Instagram, Facebookek bereganatutako sare sozial bat dela eta guztia bateratzeko modua bilatzen saiatzen ari direla. Beraz, litekeena da etorkizunean panel honetan WhatsApperako aukerak ere aurkitzea. Behin atal honen barruan gaudelarik, inizio botoia sakatuko dugu gure orrialdearen laburpen bat ikusi ahal izateko. Eta hemen zea dugu. Edukien egutegia berriz ere baina zerrenda moduan, eta estatistika batzuekin, eta publikazio promozionaturik edukiko bagenu, iragarkia hemen agertuko litzaiguke. Hemen goikaldean eskuinean estatistika batzuen laburpena ere ikusiko dugu, orrialdearen alkantze edo irismena, hau da, zenbat pertsonei heldu garen edo zenbat pertsonak ikusi dituzten gure edukiak, eta audientzian gure sareetan daukagun like eta jarraitzaile kopuruak ikusiko ditugu. Hemen behekaldean Business Suiteen berritasunak agertuko zaizkizue. Izan ere, egunero funtzionalitate berriak gehitzen dituzte eta hemen aurkituko duzue informazioa. Atal ezberdinak ikusten joango gara, hauei abantaila nola atera ikusteko. Baina honekin sartu baino lehen, gauzatxo bat komentatzea ahaztu egin zait. Bi kontuen arteko konexioa egin behar duzue Business Suiteari ahalik eta probetxu handiena ateratzeko. Loturik ez badituzue, zuen orrialdera joaten bazarete, konfigurazioko atalean ikusiko duzue Instagram aukera ageri duzuela. Bertan sakatuz, zuen Instagrameko orria eta Facebookeko zuen erakundearen kontua modu erraz batean lotzeko leiho bat irekiko zaizue. Banner honen behealdean argitalpen bat promozionatu genezake, istorioak sortu edo argitalpenak sortu genitzake ere. Aukera hau interesgarria da orrialdeak berak ematen digun publikaziorako bannerraren desberdina delako. Izan ere, aukera desente gehiago ematen dizkigu hemen. Hasteko, Facebooken eta Instagramen publikatu dezakegu aldi barean. Guk oraingoan Instagram alde batera utziko dugu, baina hemen daukagu aukera. Ikusten dezuenez, aukera gehiago ematen dizkigu modulo honek. Guk adibidez, Gipuzkoa Solidarioak momentu honetan martxan duen kanpainaren inguruko post bat egin dugu, Home de la Solidaridad promozionatuz, eta hemen gure orrialdera eramango gaituen link bat gehitu dezakegu. Linka hemen itxasten badugu, berez argitalpenaren aurrebista agertu beharko litzaiguke, baina badirudi orain ez da bilela. Berriz ere probatuko dut. Agian link laburtuta gehitu dudalako izan daiteke. Orain bai, pixka bat tardatu du, markatu. Nik hemen itxatzi dudana bit.liren link bat da. Nik horri hau erabiltzea gomendatzen dizuet zuen linkak laburtzeko. Itxura hobea ematen digulako gure linkei eta gainera bere orrialdean kontu bat sortuz gero linken jarraipena egin dezakegu eta hau oso gomendagarria da. Behin gure linka itxatzi dugunean eta aurrebista agertzen zaigunean, naiz eta linka borratu, aurrebista ez da egu desagertuko. Beraz, argitalpen politagoak egin ditzakegu linka eskutatuz eta idatzi nahi dugun testua bakarrik jarriz. Argazki edo bideo bat gehitu nahi badugu, hemendik egin dezakegu. Kokagune bat gehitu dezakegu ere, eta sentimendu bat gehitu ere. Eta recibir mensajes aukera aktibatu dezakegu ere. Hemen ikusiko duzuenez, honek egingo duena da gure argitalpenean botoi bat sortu enviar mensaje funtzioarekin. Fijatu zaitezte ere irudia aldatu zaigula, banner hau sortzen dugunean argazkia aldatzeko aukera ematen digulako, baina guk kasu honetan ez dugu aukera hau erabiliko. Eta dena prest daukagunean argitaratu botoiari eman behar diogu besterik ez. Argitalpena programatu dezakegu hau publikatzea nahi dugunerako.
edota zirriborro bezala gorde dezakegu ere, gero edo etorkizunean editatzeko eta nahi dugunean argitaratzeko. Zirriborro moduan gordeko da guk nahi dugunean aldatu ahal izateko. Hau argitalpenen atalean agertuko zaigu. Argitaratu nahiko bagenu, orain argitaratu genezake, programatu eta baita ezabatu ere hala beharko bagenu. Hemen gure orrialdean egon diren jardueren jakinarazpen guztien barra hau zabaltzen zaigu. Laikak, erreakzioak eta bidaltzen dizkiguten mezu guztiak daude. Azken finean, bi aplikazioen jakinarazpenen zentralizazio bat da, oso erosoa dena begibista batean ikusteko. Aurkitzen dugun hirugarren atala bandeja de entrada da. Berriz ere lana erraztuko digu bi sare sozialen mezuak zentralizatzen dituelako. Mezu guztiak ikusteko aukera duzue lehenik eta ondoren Facebookekoak eta Instagramekoak filtratu ditzakezue. Hemen oso baliagarria izan daiteke menu bat duzue. Batez ere elkarrizketa asko baldin badituzue edo asko bazarete moderatzaile taldean. Hemendik aktibo edo ez aktibo bezala jarri gaitezke. Ezarpen honek 12 ordu iraungo ditu. Elkarrizketak filtratu ditzakegu ere. Irakurri gabeko elkarrizketak, jarraipena duten elkarrizketak eta esleitutako elkarrizketa filtroak ditugu eskuragarri. Zer izango litzateke elkarrizketa bat jarraipen moduan edukitzea. Nik adibidez, elkarrizketa hau erantzun gabe balin badaukat oraindik eta uste badut denboran zehar luzatuko den elkarrizketa bat izan daitekeela, hemen izartxo honekin markatu dezaket eta jarraipen moduan ezarriko dut. Horretaz gain, elkarrizketa esleitzeko aukera dugu ere. Mezuari erantzuteko denborarik ez badugu edo mezua ikusi badugu, baina gure taldeko beste pertsonek erantzutea nahi badugu, hemen klik egingo genuke. Asignar konversazion. Elkarrizketa gure taldekide bati esleitzeko. Honek elkarrizketari jarraipena eman diezaion. Eta hemendik filtratu ditzakegu mezuak. Oso erosoa den beste aukera bat, hemen iruzkinak bateratzen dizkigula da. Beste mezu mota bat dira azken finean, baina argitalpenetan egiten direnak. Beraz, gure publikazioetan utzi dizkiguten iruzkinak ikusi ahal izango ditugu eta gainera erantzuna ahal izango ditugu edo like eman edo hemendik danak kudeatu. Bai Instagramekoak, bai Facebookekoak ere. Eta bestaldetik hemen, respuestas automáticas aukera daukagu. Hau ere oso baliagarria izan daiteke. Ikusiko duzue hemen aukera ezberdinak agertuko zaizkizuela, behin beraien erabilera ulertuta erabiltzen oso errazak dira. Respuesta instantanearekin gure orrialdeko messengerrera mezu bat idazten digutenean, momentuan automatikoki erabiltzaileak erantzun bat jasoko du. Izan ere, berehalakotasunera ohiturik gaude eta askotan jendeak momentuan erantzutea espero dugu. Beraz, aukera honekin editar mensajeri ematen badiogu, guk nahi dugun plataformetan aktibatu ahal izango dugu eta mezua zehaztu ahal izango dugu. Esan genieke adibidez, eskerrik asko idazteagatik, aurki gure taldeko norbait zurekin kontaktuan jarriko da. Ongi idatzi behar da mezu hau eta konfiguraturik utzi. Hortaz hemen mezu automatiko hori sor genezake. Hurrengo aukera, respuestas automáticas daukagu. Hauek gure lan ordutegitik kanpo gaudenean erabiltzeko dira. Hau da, mezua modu berdinean konfiguratu dezakegu, baina kasu honetan mezu automatiko hauek ordu tarte batean zehaztu behar izango ditugu. Lehenengo mezuak, respuestas instantáneas, gure lan orduetan gaudenean, baina aktibo ez gaudenean bidaliko dira, eta gure ordutegitik kanpo balin bagarai, respuestas automáticas bidaliko dira. Astelehenetik ostiralera ordutegi bat finkatu dezakegu, eta larun bat eta igandetako behar izan ez gero, ordutegi desberdin bat finkatu dezakegu ere. Hau moldatzeko aukera asko ikusiko dituzue hemen. Hemen ere, comparte y obtén información aukera hau dugu. Bertan, preguntas frecuentes daukagu.
Imaginatzen dut web orriren batean edo plataformen batean ikusiko zenutela tresna hau. Gure publikoaren artean sortu ohi diren zalantzei erantzuna emateko erabiltzen da. Hemen, lau galdera arte gehitu ditzakegu, dagozkien erantzunarekin, eta era honetan, behin eta berriz jasoko ditugun galderak, erantzuten saihestea lortuko dugu. Adibidez, ordutegia, gure erakundearen kokagunea, hau hemen utziko genuke eta honela zuzenean erabiltzaileak erantzun hau jasoko luke. Lanpostu eskaera eta hitzorduen oharrak ere baditugu. Azken urteetan, Facebook hobekuntza berri hauek egiten ari denez, gure orrialdetik lan eskaintzak egiteko aukera gehitu du. Eta hemendik jasotzen ditugun eskaeren mezuak kudeatu ahalko genituzke. Berdina gertatzen da hitzorduekin. Hitzordu sistema bat gehitu du, bertatik jendeak gure erakundearekin hitzorduak hartu ahal izateko. Eta hemendik erabiltzaileei hitzorduak gogoratzeko oharrak bidali ditzakegu. Plugin del chat aukera geratuko litzaiguke, gure blog edo plataformaren barruan Messengerreko txata gehitzeko balioko diguna. Eta hori izango litzateke bandeja de entrada honekin lotutako guztia. Laugarren atala publikazio eta istorioena da. Hemen, hasieran azaldu dugun argitalpenen zerrenda, era sakonagoan ikusiko dugu. Gure azken argitalpenak agertuko zaizkigu, bai argitalpen arruntak, bai istorioak ere, eta hauen errendimendua ere. Atal honetara hilero sartzea gomendatzen dizuet. Argitalpenen errendimendua ikusiz, zuen edukien estrategia ondo doan edo ez jakiteko. Azken finean, Facebooken ez dago formula magikorik. Ez askotan entzuten dugu, daudela ordutegi batzuk eta egun batzuk onenak direnak sare batean edo bestean publikatzeko, hau zuen audientzien araberakoa izango da. Beraz, ikusi beharko duzue zein ordutan eta ze publikazio motatan dagoen mugimendurik handiena. Eta hau hemen ikusi ahal izango duzue. Beraz, oihartzun handia jasotzen duten publikazioak beti behatu, ze ordutan publikatu ditugun eta ze publikazio mota egin dugun, eta horrekin informazio asko jasoko dugu. Eta gure frogak egiten hasi ahal izango gara. Hemen argitalpenak filtratu ditzakegu, bai argitaratuak izan direnak, programatuak edo zirriborroak, eta bilaketa zehatzagoak egin ditzakegu ere. Hitzen araberako bilaketa, sare sozialen araberakoa edo daten araberakoa. Eta ondoren zutabeak gehitzeko aukera hau duzue. Arratoiarekin eskuinea mugitzen bagara, aukera asko gehitzen zaizkiu, eta hemendik zehaztu ditzakegu aukera hauek. Zutabeak pertsonalizatu botoiari ematen badiogu, aukera ezberdinak hautatu ahal izango genituzke. Nik aukera guztiak hautaturik dauzkat, baina erabiltzaileek argitalpena gorde duten aldi kopurua kendu nahiko bagenu, hemendik kendu besterik ez dugu, eta aplikarren klik egin. Eta zer dira Facebookek ematen dizkigun datu ezberdin hauek? Lehenengoa irismena izango litzake. Hemen hasieran gauza bakoitza zer den idatzita agertuko zaizue, baina nik sarrera labur bat egingo dizuet. Irismena sare sozialen barnean gure argitalpena zenbat jenderi iritsi zaion da. Interakzioa argitalpen hauek zenbat iruzkin edo erreakzio izan dituzten da. Hau da, iruzkinak eta erreakzioak baturik interakzioa edukiko genuke. Argitalpena partekatu den aldi kopurua agertzen zaigu, eta inpresioak argitalpena zenbat aldiz ikusi den da. Hau ez da irismenaren berdina. Irismenak pertsonak zenbatzen ditu eta honek ikustaldiak zenbatzen ditu. Guzti honekin funtzionatzen digunaren inguruko informazioa jasoko dugu. Adibidez, ikusten badugu post honekin bezala badaudela post batzuk irismen eta interakzio handiagoak dutenak, interakzio handiago horren zergatia identifikatzen saiatuko gara eta mota horrelako edo ordu horretako publikazio gehiago sortzen saiatuko gara.
Publikatzen ditugun istorioen xehetasunak ikusi ditzakegu ere bai. Guk momentu honetan ez daukagu istoriorik, beraz ez zaigu ez ateratzen. Baina, programaturik eta artxibaturik dauzkagunak ikus ditzakegu. Hemen aktiboetan argitalpenari zenbat denbora geratzen zaion ikusi ahal izango dugu ere. Gogoratuko duzuenez, istorio hauek 24 orduz irauten dute eta hurrengo 48 orduetan istorio bakoitza ikusi duten pertsonen zerrenda ikusi ahal izango dugu. Hurrengo atala sekzion de noticias da. Hemen ikusiko dugu bai Facebooken eta bai Instagramen gure publikazioen timelinea nola ikusten ari den. Eta funtzio berri hau ere ikusi dezakegu kalendariori ematen badiogu, egutegi taula moduan gure post guztiak agertuko zaizkigu. Funtzio oso erabilgarria ikusten dezuenez eta programatu behar balin badugu zeo zer, hemendikan ere ikusi eta programatu ahal izango dugu. Ikuste dezuenez ere hemen goik aldean daukagu leheno ikusi ditugun krear historia eta krear publikazion botoiak hemendikan sortu ahal izateko eta egutegian finkatzeko. Azkenik fotos honetan igotako medio guztien zerrenda edukiko genuke hemen. Ezkerraldeko zutabera bueltatuz, hurrengo aukera anunzioz daukagu. Hemen orain ez gara sartuko, hau hastapen formakuntza bat delako. Bai gomendatzen dizuet hemen kontu zibiltzea, Facebooken promozioak egitega konplexua da, eta honena da ondo jakitea zer egiten ari garen, gure dirua ondo aprobetxatzeko. Orain, bai azaldu nahi dizuedan, azken puntua estatistiken atala da. Lehenengo pantailan orrialdearen inguruko informazio orokorra agertuko zaizue. Hemen 3 datu emango dizkigu. Informazion general atalean. Joera, edukia eta publikoa. Eta bakoitzan klik eginez, sakondua ahal izango dugu. Goazen adibidez, joera edo tendentzia atalera. Bertan, 2 sare sozialetan dugun irismena ikusi dezakegu. Profil honetan, zuei agian gertatuko ezaizuen zerbait pasatzen da. Momentu honetan, ohikoena Instagrameko irismena Facebookekoa baino handiagoa izatea da. Izan ere, algoritmoaren aldaketarekin Facebookek ez du hainbesteko irismen organikoa, eta normalean prioritatea ematen dio Facebookek promozionatutako argitalpenei. Beraz, ohikoena da Instagrameko irismen organikoa Facebookena baino altuagoa izatea. Hemen, argitalpen atalean ikusi ditugun estatistika antzekoak ageri zaizkigu. Zein da desberdintasuna? Hemen, zutabe hauetan filtratu eta ordenatu ditzakegula irizpide desberdinen arabera. Nahiko erosoa da taulak ikusi eta ordenean jartzeko, eta argitalpenen atalean ez dugun zerbaita. Azkenik, publiko edo audientzia atal hau dugu. Hemen, zuen publikoaren estatistika orokorrak ikusi ahal izango dituzue. 2 sare sozialetan duzuen jarraitzaile kopurua agertuko zaizue, sexu eta adinen araberako banaketarekin, nondik bisitatzen agertuko zaizue ere bai, hirien arabera eta herrialdeen arabera ere bai. Azkenik, mas herramienta satara daukagu. Esan dizuedan bezala, business suite aldatzen doa eta aukera berria gehitzen doaz. Administratzaile zaharrean genituen aukera asko hemen aurkituko dituzue. Ez dutelako jakin, oraindik non kokatu eta oraindikan gauzak mugitzen doaz. Aukera batzuk ikusiko duzuenez, business suitetik kanpora eramango zaituzete. 4 dira salbuespenak, aplicaciones empresariales, citas, formularios instantáneos eta servicios dielakoak. Ikuste dezuenez hemen hainbat konfigurazio egin ditzazkezue, baina, hemen ez dut uste hemengo erramintak gehiegi erabiliko dituzuenik. Argitalpen promozionatutak egin nahi badituzue, hemengo anunzioz leio hau izango litzateke zuzena. Ez leno agertu zaigun aukera, ze ez dakit zergatik, baina ez digute esan dizuen bezala ez digute erraz jartzen, eta aukera desberdinak ematen dizkigute promozioak egiteko, depende de ze menutan sartzen garen.
Beraz, hau egin baino lehen, ondo informatu eta ikasteko da nire gomendioa beti. Eta honekin, izango genuke, business suite den guztia azalduta. Esan bezala, nik Facebooki ikusten diodan traba bakarra, da 2018tik abian jarri zen algoritmo aldaketa hau, non promozionatutako publikazioak dira nabarmentzen direnak. Eta ordaindu nahi ez badugu, arriskuan geratzen gara, gure irismena oso txikia izatera. Beraz, berriz ere nire gomendioa, ez da zenbat eta publikazio gehiago egin, nire ustetan egin behar duguna da kalitatezko publikazioak egin gure publikoa gure publikazioen zai egon dadin. Eta beste gomendio bat, aprobetxatu kontrolatzen eta ezagutzen dituzuen baliabideak. Hau da, zuen web orria, zuen bloga, zuen komunikabideak dira ere. Eta Facebook aldatzen joango da, eta hor ez daukagu kontrola, baina gure medioetan hoiei ere punta atera. Eta sare sozialetan bertako kontenidoak eta bertako publikazioak ere publikatu ditzazkegu. Eta publikazioak sortzeko ideiak faltan badituzue, begiratu ingurura, begiratu zer egiten duten ondo beste erakundeek, zer erakartzen digu, zer funtzionatzen ari da beraientzako, eta zergatik, eta nola ekarri dezakegun hori gure erakundera. Eta, gomendio hauekin, hau izango litzateke guztia. Txatean link bat usten saiatuko naiz, Facebookek irabazi asmorik gabeko erakundeentzako plataforma bat ireki duelako, eta, bertan soporte eta laguntza zentro bat, eta, hainbat baliabide eskaintzen ditu. Zuek plataformari ahalik eta etekin handiena atera lizateko. Eta, honekin bukatutzat emango dugu saioa. Eskerrik asko guztioi zuen parte hartzeagatik, eta orain, denborarekin edukiak asimilatzea tokatzen zaigu, eta, aurreko bideora itzultzea tresna menperatzen hasteko. Eskerrik asko guztioi berriz, jarraituko dugu formazioekin hurrengo astean ere. Ongi izan.